Gabon jaun Andreok, Inigo Urkullu Eusko Alderdi Jeltzalearen lehendakarigaia eta itxura guztien arabera Eusko Jaurlaritza berriaren lehendakaria dago gaur Azpimarran. Azpimarra egiteko hain zuzen ere, Elena Laka, Pilar Kaltzada eta Eneko Andueza eta ekonomiaren aritik tiratzeko Adrian Zelaia. Asteartea da, Azpimarra gehiago, hasi egingo gara. Elena Laka, zuk ze uste duzu, Inigo Urkullu lehendakari izango dela, Ala ematen du. Ala ematen du, ezta? Ala ematen du, bai. Pilar Kaltzada ongetorri, Gabon zuri ere, Eneko Andueza ongetorri, eta eskerrik asko gurekin izateagatik, eta Adrian Zelaia eskerrik asko gurekin izateagatik, eta orain Inigo Urkulluren aulkia hartzeagatik. Lehenik eta behin beti egiten duguna, ez da, ze Azpimarra egingo zeniokete Inigo Urkulluk gaur mai honetan esandakoari, zerk eman dizue atentzioa. Agian arlo ekonomikotik hasiko gera, Adrian, iruditzen zaidelako bere lehentasunen artean eta herri honen lehentasunen artean ere badagoela arlo ekonomikoa, ez da? Hombre, nik uste dut, batez be, datorren legintzaldira begira eta krisialderi aurre egiteko begira egin dituen komentarioak, nik uste dut nahiko onorgarriak izan daitezkela, zentzu zabalean, ez da? Igual bi puntu komentatzeko, bata da, okerrez banago, igual pasatu zait, baina ez da txotezen entzun zer gehi buruz. Eta, bai, komentatu dugu, sarrerak edo murriztuko diela 1.500 milioietan eta beraz murrizketak egon beharko dire. Maila teorikoan behintzat murrizketak egon beharko dire ala zergakikon. Badakigu eztabaida hori piztu zala momentu baten Gipuzkoako Diputazioak edo Aldundiak erabaki zuenean edo esan zuenean zergakikon behar zirela eta nolaiteko eztabaida sortu zan, aber krisialdiaren erdian hori posible zan ala ez, gero Alderdi Sozialista Jaurlaritzan esan zuen eurek zergakiko etxaren alde zeudela, oin gutxi Bizkaiko Aldundia bai esan dau eurek uste da bela zergakikon behar direla. Argi dago behintzat eztabaida bat badago gai horretan, eta dana, batez be, aurrekontu politiketan dan hartu behar da kontuan aldi berean. Askotan hitz egiten dugu neurri oso konkretu buruz, zerga konkretu bat buruz, aberikon behar den ala ez, edo gastu konkretu bat gauzatu behar den ala ez, baina ziurazki eztabaida horiek orokorrean aztertu barik oso zaila da ganora segitia. Adrian, krisi ekonomiko sakon baten aurrean dago Euskal Herria ere, eta Inigo Urkulluri kudeatzea tokatuko zaionara Gipuzkoa eta Bizkaia ere bai, gaur ezagutu ditugu adibidez, langabeziaren datuak berriz ere gora egin du. Lehen esan dut, atentzioa deitu dit, batez ere urtebetean Araban 20% igo izanak, eta abar, ez da. Edozein kasutan, Espainiako parametro berdinetan aztertu genezake Euskal Herriak bizi duen krisia, eta ondorioz parametro berdetan aztertu genezake krisi horri nola aurre egin? Argi dago zetz. Eta hori da, hain zuzen nik uste dut 5 urte hauetan igual izan dugun arazorik funtseskoena. Hau da, gure estrategia, gure politika ekonomikoak nolabait despistatzea, nahazteagatik gure egoera, Espainiaren egoera eta gure gozu Mendebalde osoaren egoera. Eta gure egoera zeharo diferentea da. Arazo handiak ditugu, baina oso arazo diferenteak. Hau da, batez be, Euskal Herria ez dalako gehiegi sorpetu, edo oso maila moderatuan, beraz, sakoneko arazoak gehiagizko sorpetzearen aldetik eta sistema finanzioaren aldetik zeharo diferenteak dire. Gure arazoak, neurri handi batean, beste lekuetan gertatzen ez den bezala, dira gure oso exogenoak, ez dira endogenoak. Hau da, nondik datuz arazoak gure kasuan? Gure enpresak gutxiago saltzen dabelako Euskal Herritik kanpo. Horrek deko eragina gure horrekontuetan, gure konsuman, eta beraz, hasten dira beste arazoak sortzen, sarreretan, aurrekontuetan, eta bar. Baina dira arazo exogenoak, oso diferentia da, oso arazo handiak dire, baina beraz, diagnostiko oso diferentia da, eta irtenbideak oso diferentiak izan behar dire. Horrezatik, nik uste dut oso importantia dela, kontzeptu orokorrak, igual, antzekoak izan daitezke, oso derrigorrezkoa da esatia, kontu publikoak orekatu behar dira alde batetik, eta ekonomia berpiztu behar da, jakina.
baina, klaro, oso modu diferentean. Murrizketak argi dago gure kasuan asko Espainiakoak, baina asko txikiago izan behar direla, ez diogulako aurregin behar barni sorpetze egoerari, sistema finanzioekin ez daukogu Espainian dagoen arazora. Gure helburua arlo finanzieroan ez da sektore finanzieroa berregituratzea, baizik eta sektore finanzieroa babestea, eta zeharo politika diferenteak dire, eta beraz gure esfortzu guztiak joan behar dire berpistera, baina berpistera modu aktibo baten, batez be teknologia, hezkuntzan eta batez be ekipamentu teknologikoan sustatzearen. Beraz, ikerketari pixu handia emanaz teknologia hori sustatzeko. Jarraitu gurekin, baina... Ez dakit egoerak posible egingo duenela ez, esango nuke batetik hori dela bere asmoa, eta sinistu nahi dut gainera posible dela ez alderdi jeltzaleari dagokiolako, baizik eta iragarri den eta alderdi guztiek kanpainantziar iragarri duten asmo on hori gauzatzeko lanean hasi direla eta lortu egin dutela esan nahi duelako, ez da? Alderdi guztiek esan dute, bueno, orain zuri dagokizu, baino kontziente gara egoera honetan paktuak eta akordio zabalak, gizarte akordioak jorratu egin beharko ditugula. 4 urte barru bakarkako gobernuan segitzen baldin badu, hemendik oso gutxira lehendakaritzan egongo den, edo jaurlaritzan izango den gobernuak, horrek esan nahiko du lortu egin dutela bide horretan aurrera egitea, eta kultura demokratikoaren ikuspuntutik oso ona litzateke nire ustez. Akordio puntuak lortuz eta... Nik uste dut ekonomiaren ikuspegitik garrantzia handikoa da, ez bakarrik justo momentu honetan gauzen kontestu politikoagatik, baizik eta ikusita azken urteotako ibilbide aldaketa politikoak eta ze panorama zabaltzen dan, hemendik aurrera zelan gauzatu dan gure duzue kontsentsu ekonomikoa. Hau da, azken 20 urtetan garrantzia handikoa da, izan da ziurazki lidergo ekonomikoan, ziurazki PNV-ek, Euskal Alderdi Jeltzaleak izan duen rola, igual oso kontestu politiko artifizial baten, esan naturala, arrazoi politiko batzuengatik gertatutako kontua esan. Ziurazki orain tresna diferenteak beharko dire, kontsentsu edo lidergo gura zu ekonomiko hori bideratzeko, eta oso interesgarria izango da ikustea zeren arabera eraikitzen dan kontsentsu ekonomiko hori. Indar politiko berriak dagoz orain saltzan gura duzue, eta kontzeptu asko landu beharko dira danon artean, ikusteko, danon artean zertan garen gai kontsentsu hori eraikitzeko. Oso importantea dalako garapen ekonomikorako nola baiteko kontsentsu artikulatzea arlo ekonomikoa. Eta horrek gainera nik esango nuke hor artikulatu egin behar dugula ez bakarrik kontsensua askotan aipatzen dugu relatoa, ez da? Elkarrekin adostu eta nolabait konpartitu egin behar dugun relatoa, eta arlo ekonomikoa eta garapen ekonomikoari dagokionez nik uste dut goitik bera berritu egin behar dugula diskurtsoa, eta horrek atzean dakarren guztia, ez da? Orain arte garapen ekonomikoa edo kosta egiten zaigu oraindik, ez da? Politika industriala esaten dugunean, bueno, en fin, aditu gutxi batzuek ulertzen dituzuen gaiak aipatzen ari garela ematen du, baina apurka-apurka konturatzen ari gara politika industriala esaten dugunean, beste gauza asko ere esaten ari garela, ongizatearen oinarri diren estrukturak aipatzen ari garela, prestakuntzaren nondik norakoa zerraditzen duten oinarriak aipatzen ari garela. Beraz, garapen kontzeptua bera ere adostu egin beharko dugun, nola iristen den eta nola ulertzen dugun alde baten eta besten posible baldin bada alde bat eta besteari buruz hitz egitea, testuinguru berrian, zenik ere batzutan duda jartzen dut. Eneko handu eza, Pilar Caltzada, Elena Lakaskarrak asko hemen izateagatik, Adrian Zelaia, mila esker gurekin izateagatik, Jaun Andreok mila esker izan diguzuen arretagatik bihar ratzeleko 7 etan uste dut bihar saskibaloia dago eta egongo gara zuekin, egunak ematen dituen gainerako guztiak azpimarratzeko. Bihar arte.